biltzen, bizetan ibiltzen poli hori nuaz eginean. Familiko beste bi eukidut, beti kompetitzen ibili dina. Jugarin bailan, kadetetan, infantiletan ibili dira. No, beste lehen musu bat ez zirroturista dauket. Da, azkenten familiko bultzen hau bat bizikletan aztea. Bani alebinetan hazin ditzen, hamaika urtekin. Baita, beti bizikletan ibili ala. Eta, hoxe, behakin hazin ditzen pixka, dibiltzen, guztatzen, bizikleta mundu hau. Eta hoxe, alemenetan aukeria zeon eskola arteko otatik apuntatzeko. Eta hoxe, hoi erren bezala poligonota hazin ditzen. Eta, eta bueno, urte, hoi arte. Hei, beti ikuste apuntan guztet ez den mundu hori. Askotan baserri nare bizikletan juten ditzen, da. Beti lagunen nare bizikletan da, beti mendira eta. Guztet ez zion da, azkenean, guztat ez edo nahi ten bukatzen zu. Bueno, ba, ni beste futbolota apreanu, eta, bueno, ikusi nuen beste era batea disfrutatzen nula bizikleta gine. Eta, hoxe, arrazoi horreati ba, bizikleta mundura gehiago zen. Bizikletan ibiltzia, oi, velozidade handitan ibiltzia aizien kontra, aizien notatzia, eta nahi, oi, nintzat, barru baina behatzen da. Gau, zentzazio, libertade zentzazio hori de, nire asko guztat izat, mendira june ba, hola, paisaje politik ikusten dituzu, libre sentitzen zea. Gauza dide ba, oinezkun da, ego, ez da, kotxino ez da guztu zentzazioa, bizikletan ba, gauza politik ikusti eta gauza garra. Ba, despeja eta gutuza. Bizikleta nian besteana ez gehiagoatzen. Paisajea ditu, zure zehaz gozaten betzau, eta izfruta bat zena ego. Bizikleta emate eguna bai da, izfrutatu, beste egin. Mendiko zeak gustatzen zigu genien bat, gura eta behira, behan. Ditan alian udan karrera aspergarri egiten zen zigu, aspergarri ja luzien. Eta karretera iztu egizetia, teknika pixka eta eukitzia euki berdana, eta bueno, uxe, gutxo gara hori. Ezko zailo disfrutatzen karretera dira, iztuak, da, kurba asko egin da, zahala baina. Lan unu hotu biltzen ez, gogoraren defenditzen ez, portu motxa edin da, portu pondo pasatzen dut, da ero, esprinien moldatzen ez, grupo haundi haundi ditan ez, esprin zehatan baina, grupo txiki joguetan da ondo moldatzen ez. Eskapadan da artetzire hori da asko gustatzen, inkietu beha. Nei, bueno, moldau, aldapa horre handa guztu egitzen ez, eta, bueno, aldapa erare, ba, iso, ondo. Eta horrez gain defendiu lauan defenditzen ez, baina gero esprinean da ez nahiz, ez da nire fortio eta hartu nahi joizete bakarrik aia o mitzat atzekuek ondo zehuta, ondo honek hauta. Egunin gutxo gara bi ordu hola ditu, karrata ero soltatzitu gatzea, gero deskantzo nire eukitze dugu. Egun fuerti ere hote hola hastien, enramentu luzio biteana, aste erdi aldea izatea, deskantzu ere eukitzeko, aste guaragoa, fresko aliatzeko karrera. Segun zehia betetan gaben da, asko aldatzea entregentu bat. Hoi horrek esan duen bezala, karrera gukuta ero beti hanka soltatzea tokatzea. Ordu terdi izatea gutxo gara, hanka soltatzea. Eta hortik aurre, ba, bueno, segun ze epokatak gaben, esan minetako epokan bago doi, entregentu egazko mostea. O ez di egiten. Bilitako bat, segun ze zamin dien da, bai. Lehen lehen entrenatu da, estudia ite dugu. Egin nahi jo bai, edo, bizitan ibili, liburu horren notzio baino. Neu, ba, bueno, intentatzea, baina atzen finean, disfrutatzeko era diferentia, gu biziletan disfrutatzeko bat zenien ordu gehiago horri zartu nahi dizkau. Eta estudio, ba, eta noak egun bezala etzegu, nire gustatzen hori, estudiatzea liburu horrian jartzea eta liburu horiek ikastia. Eta, bueno, hor duen, ba, biharren planuen ez dugu zango, porque bain, futuru hor dago. Bueno, turkizu nean, danan ametsa betire profesionala eta aliatzea, ba, harki gu gauza ez dagoela erresak, da, bintze zailau ingo beha, ba, aliatzean leku gaino aliau go beha, afizionala eta balima afizionala eta, ego, profesionala eta albalima, ba, profesionala eta. Ba, hori herrean iguala, unbeo txiki-txikitatik ametzoi gitzea, profesionala eta aiau, koraino aiau, biziletatik bizilatea, disfrutau, hortatik,
Baina, bueno, ikustea ez da hola momentu ikonenean ziklismo ere, beste gozlana bezala. Eta oso oso zailala, pelotoiko 180 berreun izango da, eta handik bi lau pasakoi eta pasatzen bai. Asi que intentako bi horiek lau horien barruan sartzen, alde hundan nengo, baina, ue, ia baki imposibilia da. Gutxik dati hasian edin beti eukio, guri apoiatzen urten dira, da, guri lagundu duguna. Olio nuna dela, Antoni eukien un askotiar bat, da, behak entrenau behar ite zigun, karrera eman ite zigun, hane guri gidea ite zigun, da, beti eukio bidea zuzenetik emango gaitun baten bat. Oain lagun honak eko, klubeko bazkide tarteku beha, da, gauzko egun entrenariak ez zaite guen azien berdeun, entrenamentu bilatzen eskigunak, karrerako bilatzen egunak. Entrenamentu oso hona dide gainea. Habixe, atzen finean, oi, gazti ere, ondo pasatzeu behaiekin. Aparte, sufritzea jutean da behaiekin oso errazio honak hau. Eta habixe, behaiekin karrera jun, beti apoia hau, bronka gaintzun, berdean bronka gaintzun. Baina, bueno, beti ikasten, atzen finean, oi, beti ikasten egea, eta mundo baitz, así que gusto baitz, ikuan, eta espero hola zaitzik.